Arronarekin, nola ez dut, ondo entzungo? Bueno, bueltan gara, eten alditxo, arazo teknikoak, zuzeneko kontuak, Natalia, hemen frogagiria, zuzenean, ari garela gaur, Basauriko Bidebieta ikastetxetik. Eta ez dakit ikusentzuleok non utzi zaitu egun, baina tira, nik berriz aurkeztu behar dizuet, ondoan dudana. Goizeko bigarren mainguruari ekin behar diogulako. Baina horren aurretik, ikastetxe batzuetako ordezkariak izan aurretik, aditu baten esperientzia eta aditu baten asalpenak asko estimatuko ditu dalako nik aur hemen. Eta alegia, ikastetxetan etekin handiko zikloak ditugu, hori zuetariko askok badakizue, eta guzti hauek erronketan oinarritutako ikaskuntza kolaboratiboa dute ardatz. Hortxe, etasi eredua dugu, eta horren inguruan zerroberik teknikako aditua den Natalia Gastonekin hitz egitea. Baina, etorriko zaizkigu ostean laulagun, baina horren aurretik konta iguzu, Natalia, zer da etasi eta zeintzuk dira bereziki ikaskuntza kolaboratiboaren oinarriak? Bueno, egunon berriro, bazpare. Etasi da lanbide heziketako ikastetxetan momentu honetan lantzen nahian ikaskuntza, irakaskuntza eredua. Askotan hori lotzen da metodologiarekin, baina guk ez dugu lotura hori nahi izaten. Metodologia diferenteak eta asko erabiltzen ditugu, baina testuinguru berri bat da etasi. Ikasteko edo irakasteko testuinguru berri bat. Testuinguru horrek ardatz ezberdinak ditu, batzuk zer ikusia dute irakasleen antolaketarekin eta irakasleen laneteko moduarekin, ze horrek ere eragina du ikaskuntza prozesuan. Berdin gertatzen zaigu moduluen arteko harremanekin, edo berdina gertatzen zaigu ebaluazioakin edo ikasle egiteiun jarraipenakin, baita instalazioak eta ikastetxearen antolakuntzarekin. Egia da eredu horrek badula muinean lanaiteko modu bat edo proposamen bat. Eta da zuzen zu komentatu dezuna erronketan lanaitea eta elkarlanean edo modu kolaboratibo batean. Zergatik aukeratu genuen modu kolaboratibo hori benetan sinistuta gaudelako elkarrekin hobeto. Elkarrekin gehiago ikaste deula, hobeto, eta agian mantsoago jungo gehala, baina urrutiago iritsiko gehala, ez? Orduan, eredu horren helburu nagusienetako bat da, ikasleak enpresa mundura gerturatzea eta bertan biziko duten errealitatea eta bertan eskatuko dizkieten, ez enpresan bakarrik izartean ere, eskatuko dizkieten gaitasunetan trebatzea, hori du testuinguru horrek helburu nagusitzat. Gaitasun horietan daude gaitasun teknikoak, espezialitate bakoitza dituna, automoziokoak, administraritzakoak, baina badaude beste gaitasun batzuk gizarteak eskatzizkigunak,
taldeko lana dela, komunikazioa dela, erabakiak hartzeko gaitasuna dela, eta horrek beste testuinguru berri bat behar du. Eta hori elkarlanean itez badeu norbea bere buruakin, erabakiak hartzea erresagoa da norbeak bere buruakin taldean baino, edo komunikatzeko, norbea bere buruakin komunikatzeko, ez dakit erresa zaila dan, baina beste aspektu bada, ez da? Orduan, taldearen beharra, taldean lan egitearen beharra garbi ikusi genuen. Orduan, kolaboratiboak zentzu hori du, ez da? Elkarrekin ikasiko dugu, prestatuko geha elkarrekin lan mundu horri behi da, eta, iritsiko geha urrutiago elkarren gandik ikasiko deulako da. Talde horiek dira, tresna bat. Izan daiteke ikastetxe batzutan erabaki dute gaitasun bat ere izatea, talde lana gaitasun bezala garatzea, baina pixkat ereduan bilatzen duguna da taldea izatea zure ikasketa prozesu hortan, evoluzio hortan aurrea egiteko tresna bat edo aukera bat. Hor talde lana aipatu duzu, Natalia, eta hain zuzen ben gaitasun ikasten diren. Gaitasunen hartan badago komunikazio gaitasuna, eta alegia erronketan ari garenean esaterako lantaldean ari gara, eta beraz komunikazio gaitasuna ezinbestean nahi gabe ere, baina horrek hortxe egon behar du. Ez dakit zein den eta zik esartzen duen testu ingurua, komunikazio gaitasunean bintzat. Guri iruditzen zaigu, edo esperientziak, azkeneko urteoetako esperientziak esateko komunikazioari dagokionez testu ingurua asko malgutzen dula. Eta zik, ez da, bere momentuan modulo, ziklo batzutan, ziklo osoa D ereduan zen, edo dena euskeraz, ez da, beste batzutan, gutxi igual, baina A ereduan. Eta asko zeuden B ereduko edo B plus ereduko zikloak modulo batzuk euskeraz zian, beste batzuk gazteleraz. Eta horrek zurrundu itezu nola bat, ez da, hau euskeraz ikasi behar da, hau erderaz ikasi behar da. Erronketan hori dena nastuta dagonez, nolabait hizkuntza ere nastuta dago, ez da, guk beti teknikatik eman dieguna aholkua ikastetxe doi izan da, eta zik ematen duen malgutasun hori aprobetxatu, euskararen presentzia gelan, euskaldunak izan ez izan horre egongo dalako eta horrentzungo dalako momentu oro, ez da, eta bestalde batetik aukera ematen duelako, ikasleek autua indezaten, hizkuntza baten edo bestian lan egiteko normalian prestatuta bi hizkuntzetan egoten dalako, edo elean hitza baldin bada, inkluso hiru hizkuntzetan. Ez orduan, iruditzen zaigu jartzen duela testu inguru askoz malguago bat hizkuntza gaitasuna lantzeko. Lantzen dezulako ahozko gaitasuna, lantzen dezu idatzizko gaitasuna, askotan ere gaur egun bideoak eta sortze dituzte, orduan, pixkat ikus-entzunezko komunikazio hori lantzen dezulako, ez? Malgutasuna aipatuko nukenik ezaugarri garrantzitsu bezala komunikaziorako, leheno igualetzeona. Eta te gehiago irekitzeko aukera hori, ez da? Dudabarik. Esperientzia gehiago, komunikazioan esperientzia gehiago izateko aukera. Hortxe zure hitzak, zuen teknikako aditulez, zuen esperientzian oinarrituta, teknikatik, baina orain goazen, Natalia, 4 ikastetxetako errealitatea ezagutzen, eta 4 ikastetxetara urreratuko gara. Así que, Natalia, nire txalorik beroena, eskerrik asko, gaurko jardunaldi honetan beste behin. Egoteaetik asko ikasten dugulako zurekin eta gozamena delako zuentzute. Eskerrik asko zuei. Eskerrik asko, Natalia. Eta guazen eskerrik asko, Natalia, guazen leku egitera datozen 4 ikastetxetako ordezkariei, alegia gizarte ele anitza garelako eta beraz ikasle anitzak ditugulako. Baina begira, datutxo bat eman gura izu eta mentxe apuntatuta ekarri duena. Soziolinguistika klusterrak Bizkaiko Foru Aldundiaren eskutik egin duen eta aurten aurkeztu den Bizkaiko hizkuntzaren aniztasunaren mapa ikusi besterik ez dugu. Bizkaian, esate baterako, orotara 120 hizkuntza inguru hitz egiten dira. Bizkaian bakarrik, 120 inguru. Hizkuntzen kudeaketak hausnarketa eskatzen du beraz. Eta hori da, ez da. Nola uztartu hiztunak hiztun desberdinak ikasgelan. Zer egin euskara ikasgelan izateko, ezta? Nataliak hitz egin dugu pixkatxo bat horren inguruan teknikako esperientziaren ahotik, eta orain ikastetxe batzuk ezagutuko ditugu. Eginez ikasten delako, bai ikastetxetan jakin badakizue, esperientzia eredugarri asko ditugula, eta gaur denak ezin ekarri, eta 4 ekarri ditugu goizeko 2. mainguru honetara. Horretarako, hemen ditugu, Arkaitz Urien, dagoeneko nire inguruan eserita, Arkaitz Urien bidebietako ikasketa burua, zuekin eseriko naiz, Dani Irazola, Maristak Durango ikastetxeko zuzendaria, ongietorri zuri ere Dani, eta beste alde betetik, hemen ditut, Xiber Perez, Zulaibar ikasteiko elektrizitate alorreko koordinatzailea,
eta Fernando Mugarza, Andramariko hizkuntz normalkuntzako teknikaria. Ongi etorri, laurei, Tira, nik badituzuekin, eta bereziki Natalia entzun ostean, badituzuekin zalantza bat, zuek argitzea eskertuko nukena, eta bereziki jakingurako nuke, pixkatxo bat, lau ikastetxe desberdin gauden, Bizkaiko eremu diferentetakoak, eta ia zuen errealitatea zein den, ezta? Arkaitz, anfitrioi lanetan zaitugu mai inguru honetan, eta konta eguzu pixkatxo bat, zein den zuen ikastetxeko ingurune soziolinguistikoa esango dugu, eta ikasleen profila. Aipatzeko, ez be hemen bidebietatik datozenak, bi lekutatik datoz, ez? Batetik Basauri edo Bilbotik, herri edo hiri handietatik, edo herri txikietatik. Orduan bi aspektu daude. Hor, Basauri ingurutik datozenak, basaurikoak, hor izaten dira, bai egiten dute DBH eta batxilergoa euskeraz, baina gero bere egunerokotasunean gazteleraz ibiltzen dira. Orduan, ona datozenean nahiago izaten dute gazteleraz ikasi errezago berentzako dalako. Eta bestetik, herri txikiteatik datozenak, horrek bai euskera bere maila hobeagoa da, eta nahiago izaten dute euskeraz ikasten jarraitzea. Orduan, aipatzeko duguna da, bidebieta, orain dela 4 urte izen da ikastetxe gazteleraz, egiten zen Danautzean, eta gaur egun, mai zikloetatik dekoguna da erdia esateko 7 ziklo euskerarekin, B plusarekin, edo D ereduarekin. Orduan ikusi dugu, apurka-apurka, hor DBH eta biharretzotik datozen ikasleak euskeraren joera doa zela. Zuen errealitate soziolinguistiko ere aldatzen doa, ezta? Imaginatzen dut, bestelako izango dela Dani Durangoko errealitatea. Maristaken, ez dakit zein den zuen errealitate soziolinguistikoa? Ez da Durango dau, justo izena esaten dau Durango bertan. Orduan gure ikasleek danak ia guztiz datoz Durangaldetik. Eta Durangaldiek datu bat emoteko da DBH-era arte ez dauz ikastetxe bat eskaintzen daula aukerie. Orduan ikasle guztiz datozenak eta DBH bukatzen da bezenak, danak datoz edo B eredutik edo D eredutik. Hori da eredu aldetik, gero da errealidadie. Eta arkaitzek esan da moduen, errealidadie aldetik datozen ikasliek, más o menos, ez dekotolan datuek zehatzak, baina más o menos dekogu 145 diez ikasliek dominatzen da bezala euskerie, bai idazteko, bai berbaiteko, bai irakurteko, bai maila guztitan, diez euskaldunek eta gai eiteko edozein gauzie euskeraz. Gero da beste 145 diez gai, eta de hecho diez gai ikasi da B ereduen edo D ereduan. Baina ez da bela erabiltzen euskerie euren egunerotasunean. Ez da be, normalien euren harremanetan gehi hau erabiltzen dana da gazteleraz, orduan bere bizitza gehien bat egiten dabe erderaz. Eta gero dago beste 110, hor, etorkinek eta jentie ez da bela ikasi dabe, baina ez dabe dominatzen euskeri ez berbaiteko, zulertzeko, eta ez praktiketeko, ez idazteko, edo zein akademikoki aritzeko. Hori da, gutxi gora bera, gure ikaslien profile. Eta horregaz, hori perfile bai aldatzen da, gero datozenien, gu gana datozenien, gu beti azten gara 15-16 urtegaz. Orduan, gure ziklo guztize 2 urteko ediez, erdie martza egiten da eta erdi berri bat etorten da urtero. Orduan, hori bai emoten dau, variabilida urte batetik bestera. Baina hori da bataz besteko perfile, gu manejatzen dugu perfile. Hori, Durangoko Maristaken esan dugu, eta hemetik urrunera joan gabe, Arkaitzakin hitz egin dugu, Basauriko bidebietakoa dela, baina ondoko herria Donostia alderantz Galdakao dugu, eta bertatik Fernando Zuzatoz, Andramaritik. Konta iguzu, pizkatxo bat, zein den Galdakaoren errealitate soziolinguistikoa, ez dakit argazki hori Basaurikoaren antzekoagoa den Durangokoarena. Erdibidean, gu Galdakaon jasotzen dugu ikasleak batzuk Bilbotik, Basauri, Galdakao, Arrigorriaga, eta beste batzuk ere, Arrati aldetik, Zornotza, Gernika, Busturi aldetik ere, orduan guztietatik. Gure ikasleen profila, dauz, 140 inguru D eredua kursatzen daue,
eta 60 inguru A eredua. Eta hori taldeetan badauzkagu 6 talde B eredukoak, 5 A eredukoa eta 2 D eredukoak. Ordan egoera desberdina dauzkagu. Ordan erdibidean gutxi bera bera. Hor, Arratia aipatu duzu, Fernando, Arratiako batzuk ere joaten direla Galdakora ikastera, eta Arratian bertan, badugu, Zulaibar. Bertan zabiltzazu, Xiber, imaginatzen dut, agian, ez dakit, egoera homogeneoagoa agian Zulaibarren aurkituko dugula, ez dakit, Azkenean, zean urin egonarren egoera nahiko antzekoa da. Bai. Bai, Arratiko jentea badau, baina erdiek edo ezin goliteke ez Arratikoak. Pero badatoz jentea hurbiltan da Zornontzatik, Galdakotik, eta azken finean ikuste, Durango maristetan da gertatzen den antzean, hor be, 50% edo iten dago euskeraz, normalean eta gero dau jentea asko dakiena, baina ez dagoen erabilten, eta gero be bai hori, leku guztietan antzean, kanpotik etorritako ikaslea dauz, edo kanpotik etorritako familietako seme-alabak, eta horrik beguan hurbiltan dira. Eta azkenean hori, guk deko oinarrezko lanbide heziketa, erdi mailakoa eta goi mailakoa. Eta ikusten da garapen bat dagoela. Hasieran igual gaztelera gehiago edo elebilten da, baina euskera landuz apurka-apurka eta hori, berak esan dut moduen, ikasle barriek sartute, azkenean gero eta gorau, gero eta euskera gehiago erabilten da. Bueno, behintzat bada posteko datu bat, Laurok emondo zuena, egoera pizkanaka aldatzen duena, eta erronka polita da, ezta? Erronka polita da, anistasun hori gure ikasgeletan ere izatea, baina, klaro, ikastetxearen edo zeintzuk izan behar dira, ikastetxeak hartu behar dituen irizpideak edo esarri behar dituen arauak, ez? Esaterako asko aritzen zarete lau ikastetxetan, erronketan, talde lanean, aurkezpenetan, inkluso zuek ere baliabideak ematerako orduan ere, ez da zein den zuen ikastetxe bakoitzeko hizkuntza irizpidea edo ze trataera ematen dio zuen hizkuntzari, nola kudeatzen du zuen hori ikasgelan bertan. Ez da zein den zuen egoera, esperientzia zelako, zailtasunak aurkitu dituzu eta ara, begira, honi adibidez ekin behar diogu eta erronka hau aurrean dugu. Zeintzuk dira? Nataliak argitzi dago hori. Eta zibidez malgutasun asko dekogule. Eta hori guk baliatuten dugu, naizte igual B ereduko ziklo bat izin edo, euskaldunekaz euskera ziteko, azalpen batzuk euskera zinal iziteko, naizte gero gazteleratu eta danok ulertako moduen esan, baina hor eta zibidez lortzean dugu erronkatan adibidez, naizte erronka dokumentu guztia edo txostena gazteleraz egin, laburpentxo bat euskera sartzean dutzegu, eta holan ja, gabiz apurka-apurke hori gure kasuen, erdi mailako elektrizidadeko zikloan, eta horregaz ja, kanpostara direna badabiz ja belarri egiten eta idazten eta bideak lortzean, ez duzetan jakin behar igual euskera ondo, baina badakizu itzulpen neuronala dekozule hor interneten, hori erabilten eta horretan asko bultzatut dugu hori. Azkenan bidea edo jakitea nondik urten. Horre, bai, Fernando? Adibidez, A taldetan, dana berderaz, D taldetan dana euskeraz, baina B taldetan, taldeak itxerakoan erronkak egiteko, erronka garatzeko, A taldekuak batzen ditugu eta D taldekuak, D eredukoak, danak beste talde batean. Ordan separatu egin ditugu taldeak. Gero materiala, D taldekuak, dana euskeraz. Eta gero azalpenak edo aurkezpenak egiterakoan ere, dana euskeraz egiten dugu. Guztien aurrean, A eredukoak, D eredukoak, A ereduko irakaslentzat, D ereduko irakaslentzat, guztientzako euskeraz egiten dugu. Eta, pentsatzen dugu A ereduko ikasle, bentzit erdisa baino gehixenak igual, badaukate euskarako gutxieneko mail bat eta jarraitzeko modukoak edo D ereduko ikasleen aurkezpenak. Da hoxe da gure helburua, ez? Osa, hoxe normalizatzea. Egoeralik eta normalena egitea. Hori da, eta norbaitek zalantza, ezagutzen dago ez zertaz doian erronka, eta euskara maila gutxineko bat izan da, jarraitu ahal izateko. Eta norbaitek ezinezkoa bada, hau ez dut ulertu, alduzu azaldu gazteleraz, azaldu itzen zaie. Baina, printzipioz, euskeraz, aurkezpenak. Zuek ere, holan Basaurin eta Durangon horrela eritzen zareten? Basaurin ere hori, eta ezin gaudenekin, berdin jolasten dugu, dekuguna aipatzeko da hori, B+an daudenak, egunez, molo batzuk gazteleraz utxan egiten dira,
Eta horre gero aurkezpenerako batez behizaten dira, modulo horiek teknikoak. Orduan, hitz tekniko horiek gaztelaz ikasten dute, eta gero doiez aurkezpenean dagian gaztelaz. Orduen, hortan ere euskeraz lantzen gabiz. Eta sortu duguna da, holako dagnok bat izeneko hiztegi bat, non hor sartzen ditugun hitz tekniko horiek euskeratuak eta batez begai, batzutan ingelesez. Orduan, aurkezpenak egiterakoan, orduan dana aurkezpena euskeraz egin dute. Interesgarria, hori danok bat hiztegiarena, eta... Bueno, gure kasuen, gudeko desplea dute eredua izena da B eredua, ez da, izena, baina gu ez dugu eitzen plusa, guretzako da II, ibikotza. Eta ibikotza deko zentzua, indartua eta inklusiboa. Eta hori segure dago esan, ezagutzuet 155 deko gaitasun euskerazko lantzeko gaitasunak. Orduan egiten duguna da, aunque B ereduan egotie, moten dugu aukerie, D ereduan eurek egitie. Zena egiten dugu hori, taldeak egiten dugunean, eskaintzen dugu aukerie, gure badabie dan euskeraz egitie, eurek ipinten dabie euskeraz gure belain. Orduan, talde egiterakoen, gela barruen sortzen dugu euskerazko taldiek. Euskarazko taldiek dekie kapazidadie edo posibilidadie danak euskeraz egiteko. Orduan, guretzak hori da indartua, B indartu hori. Eta fatetaiaku bigarren I hori. Dana talde sortzen baduzu, talde euskaldunak gela horren hori izan gure dau, igual momentu batzutan, jente ez da ekin hori gaitasuna, pentsiezu pertsona bat etorri dela oindela urte bat, Keniatik. Hori pertsona ez deko posibilidadie jarraitzeko igual euskeraz zitzen duzuna. Baina talde osue, hori da la tribu kasi ez da, talde osue, azkenien laguntze dutze hori pertsonai jarraitzeko klasia. Eta horregaz lantzen dugu, bigarrenia, lehena baino bezalako importantzia dekona, eta da inklusibidadia. Hori inklusiboa da bigarren I hori. Hor, dudabarik, zuk ere Dani aipatu duzu Keniatik etorritako bat, esaterako, ez da? Klaro, eta beso zabalik hartuko ditugu gainera, gurera datozen guztiak, eta are gehiago lanbideziketara behar ditugulako, dudabarik. Eta hor, holako kasuetan ere, ez dakize puntura arte, importantea den ere, gurera etorritakoak euskara ere entzutea, ez da? Eta zuk Xiberra aipatu duzu lehen, ez da? Eta batzutan egiten dizkegu horrako laburpentxo batzuk euskaraz, eta, en fin, pixkanaka joan daitezela gurera etortzen baita hizkuntzarekin ere. Imaginatzen dut askorentzat lehenengo hizkuntza edo ikasi nahi duten, edo behar izan ikusten duten hizkuntza gaztelania izango dela, bai behintzat herri eta hiri handietan, baina importantea da. Pixkanaka horiei ere euskara pildoratxo batzuk ematea, ez da? Zuek ere horrela ikusten duzu? Bai, garbi dau. Gu adibidez, lehen esan dugu moduan, kontatzen dugu A-ereduko ikasleek badutela gutxieneko maila euskeraz jarraitzeko aurkezpen bat. Baina gero Galdakaoko udalaren laguntzaz proiektu bat ari gara garatzen, eta horren barruan eskaintzen dugu euskara ikastaro bat 0 mailatik hasita. Guztiei aukera emateko gutxieneko maila hori lortzeko. Eta kontuan izan da, lanbide heziketan ez dauela euskarako modulorik, irakasgai bat euskara denik, horrela moldatzen gara bentzet lortzeko gutxieneko maila hori. Eta gero normalizatzeko aurkezpenak eta hainbeste gauza euskara hutsean aurkezteko. Eta zuek Galdakon irakasleak ere aritzen zarete euskaraz, tarteka egiten duzu, ez da? Bai. Orduan, normalizatzeko euskara hutsean aritzeak. Hor oso importantia da, netzako lehen hitza, ez? Eta hori ez da pasetan bakarrik eskola barruen, hori pasetan da kanpuen. Zuke ohitura hartzen baduzu pertsona bategaz, aunque euskalduna, ingelesa edo dezein herrialdeko izatie, ohitura hartzen baduzu hizkuntza bategaz berbeitie edo erabiltzie, hori lehenengo momentutik egiten da, gero jarraitzen zu hori itxuragaz. Orduan, lortzen badugu lehenengo hitza irakasleena klasien izati euskeraz, berdin eta zetaldeku da ikaslie, baina esfortzu egiten dago ikaslie, jarraitzen hori lehenengo hizkuntza erabiltzen dena irakasleena kasu honetan. Orduan, lehenengo hitza irakasleena euskeraz baldin bada, horko porzentai aldetik nabil berbetan, 100% saiatuko da irakasliegaz berbaitia euskeraz. Hori da gure eskuen dagoena eta hori da gu kalduguna kudeatu. Gero, euren artien egiten da bena, asko zaila da kudeatzie, baina gu bai aldugu kudeatu zer egiten dau irakaslie bene lehenengo momentutan. Hori kontrolpien ipinten badugu eta hori estrategia moduen erabiltzen badugu,
gero asko zerrezago da euren erabilpena euskaraz izatie bai euren beste kontestuetan. Ze importante da, ezta? Hizkuntza ohitura horrek, aldan heinean behintzat, euskaraz hastea. Bestela gero askotan hizkuntza ohitura bat hartu, eskero edozein, Euskal Herritarrekin eta betidanik zure auzokidea den horrekin gaztelaneaz hasi eskero askotan zaila egiten zaigu, ezta? Gero euskarara itzultzea, ezta? Arkaitz, zuen kasuan ere, ez dakit, irakasleak ere aritzen zareten euskaraz, eta ze importante den batez ere, hoize, ez da, gure etorritakoek ere, pixkanaka euskara entzute. Gure hizkuntza bizitzea, eta, azkenean hori da, berak esan dauena, esaten modotxu egunon, gabon, eskerrik asko, hitza hasierako horiek garrantzitsua dira. Bueno, eskerrik asko Lauroi zuen esperientzia kontatzea gaitik, Durangotik, Basauritik, Galdakotik eta Zeanitik, Zulaiberritik, zoragarria izan da zuek entzutea eta bereziki aniztasun hori ze modu positiboan hartzen dugun ikustea, ezta? Azkenan erronka bat da aurrean duguna, anitzak gara eta eleaniztasun eta aniztasun hori behar dugu gure langileek ere izatea, gure etorkizuneko langileak ere anitzak izango direlako, dudaberik. Eskerrik asko, Fernando, Xiber, Arkaitz eta Dani, gure artera etortzaitik, Basauriko bidebieta ikastetxe honetara, gogoratu, Izkelanen 6. jardunaldia emetik egiten ari garela zuzenean, eta guk Laurak agurtu bai, ez joan urruti, bideotxo bat, ikusi behar dugulako. Alegia, esperientzia hauek, entzun ditugunak eta hainbat ikasgeletan dituzuenak beharrezkoa ditugu euskal hiztunak izateko. Eta zuen esperientzia eta zuen lana, ekipo, benetan fundamentala da. Bereziki ikaslek lortu beharreko komunikazio gaitasun hori, esan dugu moduan, eleanitza izan dadin, eta euskara ere, pixkanaka gurera etorritakoek ere, eurena sentitu dezaten. Tira, jarraitu lan horretan, eta benetan eskerrik asko egiten duzuen lanagaitik. Eta nik orain, zuen presentzian, primizia bat orkestu behar dizuet. Zuei bakarrik ez. Pantailen beste aldean, zabeten, guzti hori, ez dakit zein den dine kamara, hori. Bueno, denoi, esklusiba bat eman behar dizuegulako. Adi belarri. Urrengo atalari sarrera emateko, izenburuari erreparatu behar diogulako. Beraz, une honetatik aurrera jaun Andreok, lanbide heziketa duala deituko baitiogu lantokiko egonaldi guztiei. Beraz, hemendik aurrera, LH duala izango da, adi, bai lantokiko prestakuntza, edo ikasleen praktikak deitzen ditugunak, baita dual modalitateak ere. Eta izenak, izana dakar. Eta honekin batera, LH duala euskaraz marka sortu da. Gipuzkoako Foru Aldundiaren Foru Aldundiarekin elkarlanean burutzen ari garen egitasmoa kontatu gura dizuegu, izen aldaketa dakargu, eta hementxe, xehetasun gehiago, hurrengo bideoan. Lanbide heziketa duala euskeraz marka propioa sortu da, eta marka hau da lantokitako egonaldia euskeraz, urtetik urtera, ikasle kopurua gehitzen doanaren identifikagarria. 21 ikasturtean izan ditugun datuak dira, erdia euskeraz ikasten ari direna, baina aipagarriena da lanbide heziketa eta ikastetxe publikoetan lortu dugula eguneko 35ean, batez besteko datuak direnez. Gipuzkoan enpresa dauzkagu punta-puntakoak, eta lanbide heziketako ikastetxetan ere euskeraz ari dire gure ikasleek, hala erabaki dutelako. Orduan, ikasketak euskeraz egin balima dituzte, ezin da eten bat sortu, gero lan mundura salto egiten dutenean. Gure gazteak euskaldunak dira, lanbide heziketa euskeraz egiten ari dira, eta enpresek euskeraz hartu behar dituzte ikasle hauek. Eusko Jaurlaritzaren helburua zein da gure planaren bitartez enpresa hauek laguntzea, ezta? Alderdi teknikotik, alderdi ekonomikotik, eta laguntzea
txertaketa horretan, gure ustez eraginkorrak izateko euskara sartu beharra daukate, beraien estrategia aurreratuan, euskarakor egon behar du, eta eskatzen zaiena da, egunero egiten ari diren hizkuntza kudeaketan euskarak ere leku bat izatea. Zer egingo dugu hemendik aurrera? Jarraitu eta legealdi honen helburua da ea lortzen dugun eguneko 60 euskeraz matrikulatuta egotea. Nahi duguna da, ekimen honen bidez, enpresak ere jabearaztea euskera sartu behar dutela beraien hizkuntzako kudeaketa aurreratuan. Aldagai bat gehiago dalako, konpetitiboagoak izango direlako eta lurraldeari are eta lotuagok egongo direlako. Web orri bat sortu degula, web orri berri bat, lhdualaeuskeraz.eus izeneko bat, eta bertan ikaslentzako, ikastetxentzako eta lantokitako informazio baliagarria egongo da. Hortxe lanekik Gipuzkoako Foru Aldundiarekin, kasu honetan egindako LH Duala Euskaraz ekimenaren berri. Eta jarraian, 3 Foru Aldundiak ezagutu nahi ditugulako, lanekik zertan ari den aldundi bakoitzarekin, eta jarraian, Arabako Foru Aldundira egingo dugu salto. Lanabes egitasmoan ari garelako, laneki ari delako, Arabako Foru Aldundiarekin. Beraz, guazen ikastera LH Duala Euskaraz nola bideoa ikustera. Hau ere, benetan interesgarria. Ikusi. Garbi dago azken urteetan egin duen bilakaera euskararen ezagutzak eta erabilerak handia dela, Araban batez ere, eta horrekin oso harro gaude. Gizarteak erantzuten ari delako, nolabait esateko, beraien gogoarekin edo euskararen ezagutza hori eta bizitzeko aukera hori lortzeko, ezta. Azkeneko datuak ematen diguten realitatea da, 80% gora ulertzeko gai dela, gaztea, 35 berakoa, eta horrek nolabait ematen digu gazte horiek eta gaztetxoak ze bide egingo duten aurrera begira. Ez bakarrik hezkuntzan, baita ere, gero lanbide heziketa amaitzen denean ere enpresatara joango direnean. Enpresatako egonalditara joatean, komeni zaie ikasten ari diren profesional izango diren horiei, euskaraz egitea praktikaldi horiek ere, zeren horrek nolabait baldiatuko die titulazio bat ere bai eta ezinbesteko izango denak ero profesionalak bihurtzen direnerako. Lantokiko praktikak euskaraz egitea ikasleentzako bere horretan onuragarria da. Izan edozein eredutan egonda ere. Eredukoentzako noski, bereiek ikastetxean ikasi dutena, bere hizkuntza horretan lan munduan praktikan jartzeko aukera ematen die eta praktikaldiaren beste alor guztietan moduan ikasi dutena hor martxan jartzeko bitartekoak eskaintzen dizkie. Mendizabala ikastetxean lantokiko prestakuntzak hurbiltzen diren heinean eredu guztietako ikasle guztiei email bat bidaltzen diegu, eredukoei azaltzen diegu izatez beraiek lantokiko praktikaldiak euskaraz egin beharko lituzketela, baina beti ez dela posible, enpresetan instruktore euskaldunak ez badaude ezinezkoa izaten delako, baina ahaleginduko dela instruktore euskaldunak aurkitzen. Eredukoa izaten zaie, nahiz eta bereiek ereduan ikasi, bereiek nahiko balukete. Eta enpresetan aukerak egon izan ezkero, lantokiko praktikaldiak euskaraz egiteko aukera izan ditzaketela. Haseginen aztertzen nola urte batean egindako lana rentabilizatu. Eta hor, iruditzaigun ideia ona zela erregistro bat sortzea, ziklo bakoitzean praktikak euskaraz egiteko aukera eman zuten instruktore horien erregistro bat jasotzea. Urteriko urte gordeak gelditu daitezen eta hurrengo urtean hortik abiatzeko. Dakigunean ikasleak ze praktikalekuetara joaten diren, aldiro guk harremana daukagu, tutoreak gure ikasleekin, eta bilera horiek erabiltzen ditugu tarteko ebaluazio baterako, eta bide batez baliagarriak dira baita ere beraiek euskerarekin daukaten harreman hori baloratzeko, ez? Enpresetan ez daukate instruktorearekin bakarrik harremana, beste hainbat personekin, beste hainbat lan taldetan badaude.
eta bilera horietan nolabait ere erregistro bat hartzen dugu dagoeneko badaukaguna instruktorarena alegia ea euskalduna dan edo ez, baina baita ere nolabait ere baloratzen da ikaslea dagoen enpresa horretan eta harremana daukan beste monitore, beste lantaldearekin zer nolako aukera duten euskera saritzeko. Instruktore gisa egiten dugun lana normalen izaten da, tutore batek egiten duna nola baitere, saiatzea bere praktikaldia moldatzen. Alde batetik berak, ekoizpenetxeak izan ditzakeen beharrak eta asetzen laguntzeko, eta bestalde berarentzat ere formazioa izan dadin. Ni lantokiko prestakuntza indet, hemen Maluta Filmzen. Bideoek editatzen, gero entrevista batzuk grabatzeare jungea, eta kamera modun ibili naiz. Lantokiko prestakuntza euskaraz indet, hemen dana euskaraz itea, enpresa honetan. Zenbat eta hizkuntza gehiago jakin, orduan da ate gehiago irikitzez zaizkitzu lan mundu mailan. Aukera asko eman aldizkigu lana bilatzeko eta ez bakarrik ikusentzunezko arloan edo, bai kiroleen arloan, bai edozein lan arloan. Beraz, uste dut euskara oso garrantzitsua izango litzatekeela hori. Aukera gehiago izateko eta oso onuragarria izango litzatekeela bai. Euskadi mailan eta euskaraz jakitie lan munduen ate gehiago irikitzez zaizkitzu, ze ez dago jende asko esango dugu euskaraz dakina. Orduan euskaraz jakite horrek, laniteko aukerak gehiago zuertako zaizkitzu, erderaz bakarrik jakite batzuk. Por ejemplo, entrevista diktita jute baldin makea euskarazko aktore bati, guztu hau itegu euskaraz, erderaz baino. Eta orduan hortane plus bat bezala izango zen euskaraz jakitie, eta lan hori euskaraz zitie. Kirol legea eta lanbideena onartzeko zegoen aurreko legegintzaldian atzeratu eginda, baina nik pentsatzen dut legegintzaldi honetan aterako dela, eta hor jasotzen omen da, adierazi zaigunez, hortik ateratzen diren profesionalek eta gazte eta gaztetxeekin lan egingo duten horiek B2 maila edo atalaxe maila edo bezala ezagutzen den maila hori eskatuko zaiela. Hau da, beraiengana hurbiltzen den edo zein umek eta gaztek euskaraz egiteko aukera izan behar duela eta beraiek jakin behar dutela hori erabiltzen. Zerbitzu hori eman ahal izateko. Hizkuntza gaitasun agiri bat lortu dezakete, B1 erdi mailako zikloetan, B2 goi mailako zikloetan, baina horretarako zikloaren orduen erdia euskaraz egin behar dute. Lantokiko praktikaldiak euskaraz egiten duten ikasleek lor dezakete B1 edo B2 zikloaren mailaren arabera. Eta horrek balio erantsia sortzen dio praktikaldiak euskaraz egiteari. Eta arabatik, etxean amaituko dugu gure gaurko foru aldundien ibilbidetxo hau. Eta alegia, Bizkaiko foru aldundiak arlo sozioekonomikoan ere euskara sustatzeko dituen egitasmoetako bat da Bizkeus. Ibilbide oparoa izan du eta izango du Bizkeusek eta laneki ere horren parte ere bada. Eta horren inguruan hitz egiteko ez dizu bideotxoa jarriko, bertan gure artean dugulako Xabier Arauzo, Bizkaiko foru aldundiko euskara zuzendaria. Hemen txegu, aurra Xabier. Egunon, Jon. Egunon dan hori. Azteko zorionak eta eskerrik asko gomidatzagatik, zorionak jardunaldi interesgarri hau antolatzagatik. Aleginduko naz laburra izaten, ni aurretik egon diren zer guztiek, izari guztiek behar bada kontu asko esan dituzte eta guazen aurrera. Lore Bilbao diputatuak azaldu du lehen Bizkaiko foru aldundian egin zala Bizkeus estrategia eta azken finean laburtzen dela hiru ardatzetan. Gure interbentzioak biltzen dira hiru ardatz nagusitan. Batetik lanbide heziketa, bestetik Bizkaian agaitik edo horregatik interesgarria diren proiektuak, arlo sozioekonomikokoak, laguntzeko proiektuak eta azkenik udaletako euskara zerbitzuekin egiten dugun lana. Joango gara purka-purka deskribatzen zeintzuk diren ezaugarri nagusiak. Lanekirekin diru laguntza zuzena daukagu, diruz laguntzen dugu 2018tik okerrezpanago, dorenagotik martxan daukagu hitzarmen haiekin, ikasmaterial gintza, geomapa, laneko prestakuntza eta duala euskaraz non egin daiteken, zenpresatan Bizkaian, eta gero
laneko prestakuntza eta duala euskaraz egiteagatik banatu diren diplomak bai ikasleei, enpresei eta ikastetxeei. Ez naiz gehiegi luzatuko kontu horretan eta pasatuko naiz Bizkaiko lurraldean enpresa eta lan munduan, esparru sozioekonomikoan, interes berezia daukaten entitatei egiten diegun laguntza, proiektuak diruz laguntzeko. Batetik daukagu enpresen diru laguntza deialdia, eta lanbide heziketari dagokionez, badago hor bigarren atala, laneko prestakuntza eta duala euskaraz eskaintzen duten enpresentzat diru laguntza lerro bat daukagu, eta honen inguruan badago datorren urterako 2022ko aldaketatxoak, hobekuntza bat, hain zuzen be, diru laguntza deialdi horretan izena emateko epea urtarrilean amaitzen zen, baina diru laguntza eskaerak martxotik aurrera egitea egokiagoa da, hain zuzen be, ikaslei otsaila mailera arte ez zaizkielako lantokiak izendatzen. Beraz, aukera okingo dute datorren urtean, martxo ingurura arte eskaera horiek egiteko. Horretaz aparte, baditugu esparru sozioekonomikoan, Bizkaiko lurraldean, estrategikoak diren entitateak, eta horiekin badaukagu hitzarmena banakakoa, batetik daukagu Bilbao Metropoli, bertan daude, bertan diruz laguntzen ditugu elkargo profesionalak, abokatuen elkargoa, albaitariena, arkitetoena, besteak beste, baina bestetik badaukagu Errota Fundazioa, Arratiako Garapen Agentziaren rola betetzen duena. Antzeko proiektu bat martxan jarri dugu Durangaldean, Durangaldeko mankomunitatearekin, eta azkenik asmoa daukagu megaparken ere urte honetan euskararen erabilera eta presentzia handitzen joateko proiektu bat martxan jartzeko. Eta hirugarren ardatza daukagu udala. Badauka Bizkaiko Foru Aldundiak egitura bat sortuta Bizkaiko udaletako euskara zerbitzuei aholkularitza teknikoa eta bulego teknikoen rola jokatzeko. Alkarbide izena du foro horrek, eta foro horretan gai ezberdinak lantzen dira. Bata da, hain zuzen ere bereziki, arlo sozioekonomikoa. Eta besteak beste, foro horretan lantzen diren proiektuen, aukerak eta labur baten, batetik daukagu Kaixop. Kaixop da, merkataritzan lehen hitza euskaraz izateko kanpaina bat, Bizkaiko udalerri askotan egin zena. Bestetik daukagu Behar Sarea, euskaraz egiten den lana eskaini eta eskatzeko tresna simple eta eraginkorra. Euskarazko lanak bideratu eta bide batez lan alorrean euskararen erabilera sustatzeko. Beharsarea.eus loturan konsulta egiteke. Hirugarrenik daukagu gidabaimena euskaraz proiektua, azterketa prestatzeko materialak euskaraz ere izateko. Eta azkenik daukagu betiko gertukoa kanpaina da tokiko merkataritzan kontsumitzeko eta euskararen erabilera sustatzeko gobernuak daukan proiektu bat, baina guk gure udal sarearen bidez garatzen duguna eta gure udal asko atxikitzen dira proiektu horretara. Eta azkenik, azalpen laburtxo bat, ze baliabiderekin egiten dugun hori. Batetik Bizkaiko Foru Aldundiak badauka bere egituran, Bizkaian euskararen erabilera eta presentzia handitzeko atal berezi bat, eta esparru estrategikoetan euskararen erabilera sustatzeko helburu duena, besteak beste esparru sozioekonomikoan. Lehen aipatu dudan udal sarean eragiteko Alkarbide foroa, bertan daude lantaldeak dira familia transmisioa, irakaskuntza, aisia kultura, euskara eta lan mundua, kirola, besteak beste. Eta azkenik, Bizkaiko Foru Aldundiak daukan Euskara Bizia Batzordea. Euskara Bizia Batzordeak idanitzeko organo bat, eta legealdi bakoitzean sortzen den batzorde, berritzen den batzordea da, eta Bizkaiko Foru Aldundiari aholkua ematen dio, eta batez behar aholkularitza, legealdi horretan zehar, zertan, eta non eragin jakiteko. Eta horiek dira labur-labur Bizkaiko Foru Aldundian
lantzen ditugun proiektu nagusiak. Jon, besterik gabe. Eskerrik asko, Xabier, modu eskematikoan, eta gurako nituzkenik horrelako soporteak izan aurkezpenetarako. Eskerrik asko, Xabier, Arauzo jauna, emankorra izan du Bizkausek ibilbidea, eta aurrerantzean ere, Xabier, ez dut inongo zalantzarik Bizkausek ere ibilbide benetan oparoa izango duela. Bizkaiko Foru Aldundiaren izenean Arauzok azaldu izkigun gauza askoren artean, kontzeptu askoren artean, Errota Fundazioare aipatu digu. Eta, zelan ez, hemen dugu Errota Fundazioko, ez emanor, koordinatzailea bera. Eta berari, eman gura diot gaur berba, Iratxe Goikoetxea da, eta Eusgara proiektuaren inguruan, horren inguruko berriak eman behar dizkiguzu. Hala da, eskerrik asko Jon, hitzematearren. Eta eskerrik asko baita ere lanekiko ordezkariei, eta batez ere izkelan 6. jardunaldi hau antolatu duten guztiei, gure egitasmoa zabaltzeko aukera eman digutelako. Jonek esan duen bezala, gure eskualdean, hau da, Arratia eskualdean martxan daukagun egitasmoa Eusgara da. Eta zer da Eusgara? Eusgara da lana euskaraz bultzatzea. Hau da, gu berez fundazio publiko-pribatu bat gara, Errota Fundazioa, eta gure egitasmoetariko bat da garapen sozioekonomikoa. Baina nola bultzatu dezakegu garapen sozioekonomiko hau hizkuntza kontuan izan barik. Hori, gure eskualdean ezinezkoa da. Hemen Bizkaitarrok edo ezarieten nontzat, pizke bat testu ingurua, Arratia eskualdean, non kokatzen gara, Bizkaian, Arratiak 8 udalerri ditu, Bedia, Lemoa, Igorra, Arantzazudi, Marteareatza eta Zeanuri, 187 kilometro karratuko azalera, eta 14.000 biztanlera ez gara iristen. Datuek esaten dute 183 inguru, biztanlengoaren 183 inguru euskaldunak edo ia euskaldunak garela. Beraz, zelan bultzatu garapen sozioekonomikoa hizkuntza kontuan izan gabe. Proiektu guzti hau Eusgara, berez, Lemoako udaleko euskara teknikariaren hausnarketa baten ondorioz sortu zen. Pizka bat, proiektuaren hastapena kontatuko dizkizuet. 2016an, Lemoako udaleko euskara teknikariak eta Baieta udaleko ordezkariek zeukaten buruan bueltaka nola bertako enpresatan euskararen erabilera nola areagotu zitekeen. Baina kontrolatu ziren, Arratian nola baiera txiki bat den eta herri bateko biztanleek beste herri baten lan egiten duten, agian proiekturen bat bultzatzekotan eskualde mailako proiektu bat izan zitekeela. Horregatik, Arratiako udal guztiekin hartu emanak izan zituzten eta denek hau batez onartu zuten arlo horretan lan egitea. Errota Fundazioa 2017an sortu zen. Orduan, gure sorkuntza rekin batera adostu zen proiektu hau aurrera eramatea. Eta nola gure ikuspegia eskualde mailakoa zen eta garapen ekonomiko arloan lan egiten dugun, proposatu ziguten gu izatea proiektu hori aurrera eramango zuen erakundea. Guk noski, patronatuak noski baietz esan zuen, erronka hau onartu zuen, eta euskara teknikaria eta nire artean proiektuari egitura eman genion. Baina finantziazioa falta zitzaigun, eta orduan, gure Lorea Bilbao Foru Diputatuaren atea jo genuen, Loreak oso begionez ikusi zuen proiektua, eta beraien baiezkoa jaso eta gero, Eusko Jaurlaritzarekin harremanetan jarri ginen, eta HPS-eko ordezkariak ere, Josune Zabalak ere, proiektua begionez hartu zuen. Orduan, 3 erakundeen arteko lankidetzako proiektu bat da, eta nik uste dut horrek bere balio erantzia badaukala, ezta? Proiektua, berez, labur bilduz, zertan datza. Proiektua
egiten duena da aholkularitza zerbitzu bat eskaini eskualdeko enpresatan. Hau da, eskualdeko enpresen euskararekiko maila eta interesa aztertu eta enpresa horrek beti ere ardatza oinarritzat hartuta aholkularitza zerbitzu hori eskaintzea. Hemen argazki, ikusten duzuen argazki honetan, hau izan zen proiektua definitu eta onartu ziguten momentuaretan, gure eskualdeko lanbide heziketako zentroan, Zuleibarren egin genuen proiektuaren aurkezpena enpresei. 2017ko abendua izan zen, 2018an proiektua martxan jarri zen, bai? Hemen laburbiltzen da pixka bat, zer ematen duen, zer eskaintzen dion egitasmoak enpresari, ze lorpen, momentu honetarte lortu duguna izan da 14 enpresekin hitzarmenak sinatzea. Horrez gain, zerbitzu enpresak ere, zerbitzu enpresei ere aholkularitza zerbitzu hori eskaintzeko aurrera pausoa eman dugu eta 7 autotailerrekin lanean aritu gara orain arte. Zuleibar lanbide heziketako zentroa guretzat beti izan da aliatu bat, ezta? Eta enpresen gerora lanean egongo diren gazteen fabrika edo esan genezake. Orduan, gure arteko harremana beti izan da oso ona eta honekin lotuta 2019an adostu genuen lan praktikak euskeraz egiteko enpresekin hitzarmenak sinatzea. 6 enpresekin, eskualdeko 6 enpresekin lortu genuen hitzarmen hauek sinatzea eta gertatu zaiguna izan da COVID-aren eraginez lan praktika horiek iaia bertan bera geratu izan direla, zergatik denok dakigu etxan egon gara, testu inguru aldatu zaigu eta errealitate horretara egokitu berri izan dugu. Baina 2022ra begira eskolan proiektua martxan jartzeko asmoa daukagu. Ze helbururekin enpresa eta lanbide heziketako zentroek elkarlana sustatzeko asmoarekin eta beti ere aholkularitza zerbitzuko enpresa horrek zubilana eginez. Proiektu honen oinarriak 3 dira, alde batetik ikasleak, beste aldetik lan praktikak eta zelan ez enpresak berak, ezta? Orduan, pentsatuta daukaguna da ikaslei begira beraiek lan praktika hauek euskeraz egiteko motivazio saio batzuk ematea. Gero bestalde, lan praktikak euskeraz egingo dituzten enpresetan, tutoretza edo tutore lan egingo duen pertsona euskalduna izatea albidetuko dugu. Baita ere, bertan prestatu behar izango direzan material guztiak ere, euskaraz izateko laguntza eskainiko zaio. Eta bestaldetik enpresak ze onura jasoko du hitzarmen honen barnean sartzen denean, euskarak eskaintzen dituen zerbitzu guztiaz baliatu ahal izango da. Orduan, pixka bat laburbilduz, gure asmoa da 2019aretan sinatu genituen hitzarmen hori jarraipen bat ematea eta orain etorkizuneko langile horiek, gaur egun lanbide heziketako zentroan, zehazki Arratian Zuleibarren ikasten dutenak, euskaraz ikasten duten ikasle horiei jarraipen bat ematea lan mundura pasatzen diren momentu horretan. Eta, gure partetik besterik ez, eskerrik asko denoi, aukera hau ematearren eta zorionak olako ekintzak antolatzearren. Eskerrik asko zuri Iratxe euskara ekimenaren berri emateagatik eta orokorrean Errota Fundazioan egiten duzuen lan zoragarriari esker. Besteak beste Errota Fundazioari esker posible delako lanbide heziketatik lan mundura euskara salto egitea eta bereziki salto egitea, baina importantena tarteko etenik gabe. Eskerrik asko benetan Iratxe eta Errotako kide guztiei. Eskerrik asko eta eskerrik beroenak ez Iratxeri bakarrik, baita be LH Duala euskaraz posible egiten duzuen erakunde, lantoki, ikastetxetako
irakasle, tutore, dual arduradun, eta zelan ez, etorkizuneko ikasle eta etorkizuneko langile zaitu egun guztiei. Lemak horixe dio, euskaraz, zeugaz, lan mundura, zuei esker posible delako. Tira, iristen ari gara jardunaldi honen amaierara, Izkelanen 6. jardunaldia zuzenean ari gara Basauriko Bidebieta ikastetxetik, baina amaitu aurretik sorpresatxo bat ere eman gura dizuegu. Esan dizuegu komunitatean hitza eta beratxa osatzen dugulako elkartu garela gaur hemen, eta oroigarritxo bat ere eman nahi diegu gure bide honetan, lanekiren partetik gure bide honetan, bide urratzaile eta euskararen normalkuntzan lan egiten dutenei eta gure ondoan lanean ari diren guztiei. Horretarako, oroigarri horiek, sentitze dute esatea, baina ez ditut nik emango, horretarako nor, eta Ainitze dugu gure artean. Ainitze Blanco, lanekiko presidentea, ezagutu dugu lehen ere, eta hemen dugu gure artean. Ainitze, etorri holtzara, hemen baditugu oroigarri zoragarri bi, por cierto, politak dira, ez da gite ikusleke kamaran ikus dezaketen, baina hauek zuk banatu beharko dituzu. Eta nori, eta lehenik eta behin gure lana aitortu nahi diegu ondorengo eragilei. Beit, orain bai, orain pantailan ikusten ari zarete, oroigarri, zoragarri bi horiek. Hartu bat, eta lehenengoan Lorea Bilbao Ibarrari egin nahiko genioke aitortza. Lanbide heziketari eta euskarari emandako babesagaitik. Publikoki, eta hemen txegator Lorea, publikoki Bizkeus programaren bidez eta pertsonalki ere egindako ekarpenagaitik Lorea. Hortxe argazki aterako dugu, Ainitze jarri ondoan hori da, eta hortxe argazki ofiziala Lorea Bilbao Ibarra foru diputatuari publikoki eta pertsonalki egindako ekarpenagaitik eskerrik beroenak gure partez. Eta Lorea, badakitzu berba egin barik ez zarala geratuko, eta zurea da, trilla. Isilik eratutekoak eskara ez. Eta egia esan, oraingoan rola daukat apur bat aldatuta, ze normalean tokatzen jatan izaten da, saria emotea, eta oraingoan jasotze hortan apur bat blokeauta geratu naz egia esan. Baina, bueno, eskerrak eman gura deutzu edaz, eskerrak gainera alde pertsonaletik, eta eskerrak baita ere alde profesionaletik, pertsonaletik asko ikutzen hauan saria da, gainera daukan irudiak be ikutzen hau. Baserri munduko jatorria daukagunontzat oso esanguratsua dalako, eta oso esanguratsua dalako aurrera begira honi ekin behar dotzagula, lanari ekin behar dotzagula. Alde pertsonaletik esaten hauan asko ikutzen hauana dela, batzen diturako niretzat ADN-ean daroa dazan bi gauza batetik hizkuntza bera, eta bestetik hezkuntza. Ni izatez hezkuntza alorreko profesionala naz, naiz eta orain beste gauza batzutara dedikatu. Eta nire kutunetariko bat lanbide heziketa da. Eta hori ezagutzen osoenok badakizue, beraz, bene-benetan eskerrik asko ze ikutzen da. Eta alde profesionaletik be eskerrak eman gura dutzu edaz, lanekiri zelan ez, lanbide heziketari zelan ez, baina batez ere, lanbide heziketan euskarara hurbiltzeko pausua eman zuen profesional guztioi, euskaraz ikasteko autua egin zuen ikasle guztioi, eta hau bideragarri egiten ondoan ibili izan sarien garen guztioi. Amets polita daukagu, ametsak bete egin behar dira, ekin daiogun lan honi, eta gora lanbide heziketa. Lorea, eskerrik asko, eta geratu hementxe gure artean beste aitortza bat egin behar dugulako Ainitze zure eskutik. Eta aitortza honi ekingo deutzagu, hain zuzen be, hasieratik lanbide heziketa euskara, bere astapenetatik lanbide heziketa euskara eta lana uztartu dituen lantoki bat saritu gura dugulako. Urtez urte, ikaslek, eta zuk ondo dakizu Ainitze, bertan egin dutelako LH duala euskaraz. Ze enpresa da hori izango dugu, ezta? Hemen txegitugu bi ordezkari Leartiker enpresaz ari gara, eta laneki oroigarria jasotzera hurbildu daitezela mesedez, hemen txegitugu Ricardo Pagaldai eta Juan Sololuze ikerlariak. Aurrera, biei ere. Eta hortxe,
Ainitze Blanco Laneki elkartearen presidenteak emandako oroigarria argazkitxoa aterako dugu, nola ez? Hoxe, kamara gaitik ez da izango, publikorik zoritxarrez ez dugu, baina kamarak hemen baditugu, gaurko izkelanen 6. jardunaldi hau egiten. Tira, Ricardo eta Juan eta Ricardo berbarik esan gura baduzu, hortxe zuen atrila. Eskertu Lehartikerren izenean, Lehartikerreko kidego izenen danen artean, oroigarri hau, eta bestalde baita ere gure konpromisua lanbide heziketako euskara sustapenean. Eskerrik asko benetan. Eskerrik asko. Bai, beste berbari, pentsatzen eban igual berbaren bat egin esan dula. Bategaz nahikoa, ez da? Bueno, lotxatu egiten da bat, eta gainera olako loreak besan da, ez da? Olako oroigarri bai asatzen duzunean, imaginatzot, bueno, lorearen kasua ez da, berbarik barik ez talako inoz geratuko, baina sarritoen egia da, holan geratzen da. Hoixe ba. Bueno, goazen argazkitxo bat ateratzera, musukoakin gaude gainera, ez dago arazorik argazkitxo bat ateratzeko, hortxe ba, aurtengo izkaleanen jardunaldi honetan, Laneki elkarteak, Ainitze bere presidentaren eskutik, emondako oroigarria Lehartiker enpresari eta Lorea Bilbauri. Tire, eskerrik asko eta zuen presentzian, hortxe ataratako argazkia, eta zuen presentziak eskerrak emon gura deutzaguz, gaur zuzenean aritu zareten, hortxe ikusle aritu zareten guztiei. Badakigu jakin ehunka izan zaretela konektatu zaretenak, baina egia da konexio arazo batzuk izan ditugula eta horiei aurre behar bezala egin diegula eta hala ere ehunka konexiok, ehunka pertsonak hortxe jarraitu duzuela zuen pazientziarekin. Beraz, eskerrak eman gura dizkizu guztiei, izkelanen 6. jardunaldi hau jarraitzaitik. Eta gure partetik besterik ez, gogoratu, hasieran esan dizuedala, bertaratze ziurtagiria nahi zenutenok zera egin behar zenutela. Eta oso simplea da, fijatuko zarete. Bideo honen behekaldean, deskribapenean, hortxe lotura bat izango duzuela. Bueno, hortxe, galdetegi hori bete, bai, eta hortxe bidaliko dizuegu, behin dena ondo ziurtatuta, bidaliko dizugulako bertaratze ziurtagiria. Eta gogoratu atal honetan ere badituzuela Euskarrietan loturak, bideoak, hemen ikusi ditugun aurkezpenak, eta jardunaldi osoa ikusteko, bakizue, jakin bai, .eus webunean jarriko ditugula laster, nahieran ikusteko nahi izan ez gero. Eta azkenik, lehen Ainitzek ere bere hitzartean azaldu du, aurreratu egin du, iaz non egon ginen, eta datorren urtean non izango garen. Eta beraz, datorren urtean, Ainitzek ondo esan duen bezala, Araban egitea dagokigu izkelanen jardunaldia, horretarako Mendizabala lanbide heziketako ikastetxe integratura urreratuko gara. Hori, datorren urtera begira izango da. Bien bitartean, gaur hemen izkelanen 6. jardunaldi honetan batutako ideia, praktika, hausnarketa eta ariketa guztiak, praktikan jartza besterik ez zaigu falta. Eta zuei, irakasleok, horixe horretara animatu gura zaitu egu. Euskaraz egitera lanbide heziketan ere. Eskerrik asko eta datorren urtera arte. Agur!